Kaixo, gaur bi pelikula ikusi ditugu. Alde batetik Agustín Díaz Llanezen Un fantasma en la batalla, pelikula espainiarra, eta bigarrena pelikula txinatarra, Queen Xiaoyuren Yanju Lai de Mama pelikula interesgarria. Bueno, hasiko gara lehendaiziko pelikulatik. Lehendaiziko pelikula da, iaz ikusi genuen La Infiltradaren revisio bat, historia oso antzeko kontatzen du, etaren barruan sartzen den sator baten historia, etaren kontra jarduteko indar polizialen kide bat sartzen dela etaren barruan, eta iazko pelikularen antzera, bada pelikula bat egiten duela Euskal etako jendearen erretrato karikaturesko, izugarri groteskoa, inolako sinesgarritasunik ez daukana, eta bastante ilogikoa gertatzen da horrelako pelikula bat aurkeztea Donostiako zinemaldian, ez? Pelikula ikustera egin zen bitartean, egin zen pentsatzen, zer gertatuko litzateke San Petersburgoko, Errusiako zinema jaialdi batean aurkeztuko balute La Jungla de Cristal, bezalako pelikula bat, thriller bat den pelikula, eta agertzen direla Errusia terroristak pelikularen barruan, eta presentatuko balute pelikula hori San Petersburgoko zinemaldian, gainera San Petersburgo jendeari sinetxaraziz izan nahi duela erretrato fidel xamar bat Errusiako terrorismoari buruzkoa, ez? Ez dakit. Da pelikula bat ikusi daitekeela edozein lekutan, baina Euskal Herrian ez daukala inolako zentzurik, ez daukalako inolako sinesgarritasunik, ez? Gero, pelikularen baitan, badago zera, ez? Euskal militante guztiek daukate agindu bat, tazitoa, zuzendariaren partetik, Agustín Díaz Llanezen partetik, ezin dutela inolako emoziorik agertu inolako momentutan, ez? Eukiko balbuteola botox dosi erraldoi bat aurpegian pelikula guztian, ezin dute keinurik egin, eta nahiko groteskoa da nola saiatzen diren enfatizatzen etakide deshumanizatu, doilor, gogor, hotz eta gupidagabaren erretratua, ez? Nire ustez egin daiteke pelikula bat ideologikoki hori defenditzen duena, ez? Antena 3 eta Espainiako zerbitzu sekretuen hildoak egiten duen bezala, baina modu finago batez. Nik uste Agustín Díaz Llanezen badala zineagile bat esperientzia daukana, eta bere gandik espero dut, bintzat, pelikula izan daia erdi txukuna, erdi sinesgarria, Arantxa Etxeberriaren pelikula oso goian uzten du pelikula honek, ez? Pixkat ekidistantziaren ikuspegitik, ez? Pelikula guztiz alferrikakoa, denbora galarazi diguna, eta ez diguna trukean ezer eskainiz thriller bezala ez pelikula hona iruditu. Eta, beste gehiago, ez? Eta, zentzu hortan, zinemaldiarekiko, decepzio handia, ni behintzat decepzioa sentitzen dut, ez talako lehenengo aldia, ez? Ja badia holako pelikula pila bat, beti ere ez, norabide ideologiko bera jorratzen dutenak, eta nik uste dagoeneko ez duela ezer aportatzen. Gainera, esan behar dut, Rebordinos zuzendariak, zinemaldiko zuzendariak, publikoki pelikula hau Twitterren, sozialetan, defenditu intzuela. Eta nik ikusita Rebordinosek defenditu egiten zuela, pentsatu dut, agian, ideologikoki kaskara izan arren, pelikula ongi dago, ez? Ez. Eta, bigarren pelikulari dagokionez, Yanju Lai de Mama pelikulari dagokionez, da, pelikula bat txinatarra da, kontatzen du Hong izeneko emakume baten historia, gainera omen dena, benetako gertakarietan oinarritutako pelikula bat, eta historia bastante bitxia da, zera YouTubeko izar bat, Txinan YouTubeko izarra da,
kantatzen duela kamera aurrean, eta euskala jarraitzaile pila bat, baina, bueno, bera datorrela, familia arteko bortizkeri kasu batetik, hain zuzen ere, berak jaso izan zituen tratu matxistak, bere bikotekidearen partetik, eta bueno, gizona erail egin zuen. Halako, bueno, eztabaida edo borroka batean, tipak lortu zuen senarra gainetik entza labankadaz. Eta, bueno, pelikula kontatzen du, Hongek daukan harremana bere amagin arrebarekin, ze bereien semea bere amagin arrebarekin bizi da, eta, bueno, hasieratik nahiko originala suertatzen da, ze harreman mota daukan Hongek hildako senarraren amarekin. Eta, bueno, ama horrek, ez dakit, ez? Ze jarrera arraroa eta behar bada ze jarrera ulerkoia daukan emakumearekin, jakinik behar bada, senarrak zeo zer egin zula izan zuen amaiera tragikoa izateko, ez? Pelikula gustatu zain, gustatu zaigula oro har, ez da pelikula bikaina, ez da pelikula brillantea, ez dago bereziki ondo filmatuta, bai, badago bereziki ondo filmatuta, baina, asiatik datorren zinema guztia dator oso ondo filmatuta, ez nik uste hortikan lortzen dutela zinemaldia bezalako konkurso batean sartzea, eta, hori ja espero da pelikula horien gandik, eta, esango nuke ez dela dirdir handia ingo duen pelikula, ez dela kineetan egongo, baina, behintzat pasarazi dugu orduterdiko ikuskizun eder bat, eta, atera ditugu. Zinema maite dugunok atera ditugu gauza batzuk, gauza polit batzuk, esate baterako amarren eta semearen arteko elkarrizketa ilunpean trena tunel batean sartzen denean, baude momentutxoak ez dezula, hemen dago, hemen dago talentua edo, ez? Ez da askotan gertatu pelikulan eta, baina gertatu da batzutan eta horrekin konforme.